Arratsaldeon lagunok eta ongi etorriak txorienera. Atzo aurreratu genizuen, zigor hemengo zelaietan atera berdala, zerbaiten bila gaurko osagai nagusia eta ez dut bertan hartu. Hemen gure txorien inguruan untxiak, bai, badaude batzuk, baina erbiak ez, erbi hau erosin behar izan du. Nun erosi oso, baina kolore txarra emotzue. Koloria holako da, iluna da, erbiana. Bai. Iluna. Bai. Eta hau, ez da marrobi siropa. Hau, txahal odola da. Berez, zibeta, errezeta tradizionala da, eta beti botatzen, gaina gero, iztari batekin, hitz egiten berarekin, zibetak eramaten du gero saltzari botatzen zaio. Bere gibela, ez zuela ekartzen, honek? Gibela eta bere erbiaren odola. Baina, odola nola, guk, botatzen junien eskopetakin, odol hori jasotzen ibili behar gara, ero zer da? Bueno, supos dut, gero, eraman etxera, eta odol ustu ingo zuten, eta odol hori erabiltzen zen. Baina, errezeta hor liburu batetik atara dut, tatuz fonbellidana, eta errezeta hortan jartzen zuen. Ez baduzu aurkitzen erbiaren odola, behiana, txerriana balio dizu. Orduan, hemen dukat, horrek ematen du, mugurdi smoothie bat. Odola baino, ez da probateko, Bueno, hau lehen errezeta moduan. Eta tradiziotik tiraka, Patrina, zein izango da? Nik salpikoi bat ekarri dut, itxaski salpikoi bat, holan otarren xakin, itxasapoakin, eta, bueno, holako entzalada azkar bat. Oso ondo. Bai. Bueno, balagunok, hau da gure gaurko eskaintza, eta lehen errezeta horrela doa. Untxia ataletan moztu eta marinatzen jarriko dugu barazki batzuekin eta ardo beltzarekin 12 orduz gutxienez. Jarraian atera, irinetik pasa eta fregitu ingo du. Hortik atera, marinatzeko erabilitugun barazkiak erregozi pixka bat, untxia berriro barrura, marinatzeko erabili dugun ardoarekin busti eta urarekin edo saldarekin busti ondoren utzi egosten gutxienez ordu berez. Guarnizio egiteko, hirugiarra laukitxotan moztu, eta horra barrengorriak ataletan eta kipulatxoak osori botako ditugu. Erregosten utzi, eta untxia eginda dagoenean, atera atalak, saltza birrindu, gainean bota berriro, egindako barrengorriak eta kipulatxoak barrura sartu, txokolate pixka bat barrura sartu, eta ogi frigituarekin zerbitzatu. Hemen, odola botatzean laburpetan ez du sartu, hor saltza egiten ari zaretenean, ero hor bota batzutan lehenago bestatzutan geroago, eta garrantzitsu izaten zen, odola eta gibela. Nik egia da saltzan egiten duanean untxia etxean, gibela gero bai egiten dut birrindu, eta ero saltzari gehitzen diot. Eta gorputza emateaz gain, zaporea ere ematen dio, baina trinkoa. Nik onartzen dut lehen aldia erbia egin dudala. Gauza konturatu nintzen. Untxia etxean askotan ni moztutzen du, nik osori gerozten du. Honek indarra hau mozteko, aizkora baldin baukazue, hobeto. Etxean, izan zen, holako labanakin jo, eta gero maiuarekin, bueno. Osa, zaratatxo izango da gurko programa, hori zabizatzen. Bueno, a ber. Bello, untxiari hau iten diot? Hombre! Epa, gaurre ondo harrapatu diot. Untxiak egin du, ras, arrez. Baina, erbia benetan, ondia dela. Hemen harakinen bat baldin bado bestaldean, mesedez, parkatu nazala. Eta hemendik, gero gainitzen gu, edertoko harakine eskerrik asko, odola eman ziatelako atzo, eta lortu duziatela, ebilintzen erotuta aurkitzeko. Eta esan ziaten bitu, gaur egun, gure holkia jateko, txal odola erabiltzen da. Bai, nik bai. Jendeak, odola erabiltza osunean nola, eta desberdinetan eta, ez dakit igual atzera ikendotza, edo odola, zen nazka ez, danok esan dugu berdinean ikustot programan ikusi egunean hori botila baten, danok, odola, baina azkenean, odolak atzera itxeusku, baina gero, dano ikustatake, buskantza eta odolostia. Bai. Beraz, bueno, frikatxa bebai nire txian jaten zan, asko, nire mama jaten zaben. Beraz, bueno, odola jaten da, Euskal Herrian asko, behintzat, buskantza forman, Argentinan bebai, Frantzian bebai, auki olako, bueno, buskantza antzerakoat budin nuar, hau da, budin beltza, deitzen jakona, Txinan bebai badau, Mexikon eta hor Zentroamerikan badauki beste buskantza antzerako bat, moronga deitzen dana. Beraz, egia da, odako odolostiak eta kultura askotan dauzela, odola jateko eta oitxuria. Lehen etzan, bape botaten, orduan dana aprobetxatzen zen. Eta, gero, ekarri ditut beste 3 platerolan bitxi odolakin. Bota.
eitzen dienak. Bat da Poloniako sopa bat, sarnina deitzen dana, eta da sopa bat eitzen dela ahate haragiarekin, eta bere odolarekin, fruitu lehorrak, ospina, eta omen daulat sopa bat, bueno, ez da gure sopak bezala harina, baizik eta, bueno, gorputza daukan sopa bat. Gero dau bloz patxar, Finlandian egiten dien olako tortilla, bueno, gazi batzuk. Eta bitxiena, Washington DC dauen jatetxe baten, The Pig jatetxean, jaten dan izoskia. Bertan daukie izoski bat, dala oinarria txokolate beltza, eta gero gorputza eman biharrian arrautzko ringoekin, ematen jakola txerrixan odolakin. Eta zaporia? Izan bidala. Jo, zaporia, ez dakit txokolateak irabaziko zen, eta... Ja, txokolateak irabaziko du. Bai. Bueno, bitxia Washingtonera joan biko bolan probatzera. Bueno, a ver... Alberderi, Fernandori pasatuko dio errezeta, horrek berak egiten dauen. Berak makinak berak gailua dauzkalako. Egia esan, sobera daukate, aizkora hemen matxetia ekarri du bazpa, baina sobera. Ataletan moztu dugu, hau zuen arakinai, untxearekin zibeta aitea badau, Baratxuri atal pare bat olan pusketatan. Erbixa jarri osula ardotan lehenko. Ez, oin jarriko dut ardotan, 12-24 ordu. Berez kolore hori hauka. Hori da bere kolorea. Eiza da. Pentsatzen hauen ardotan egozela da horregatxia saltan kolore hori horregatxik ezautu lehen azkera. Ez. Hemen ardua. Bale. Litro bete, pentsatzen etxetik marinauta ekarri osula. Kibo, ez, hemen ingo dudana. Bale. Hemen. Eta, bueno, ezkenien basurdea eta honek orkatzak eta holan haragi beltza dauzkate eta erbia berdina. Bai, honek ez dauka, hau da bere kolorea. Oraindik gehiago belztuko du. Egia da, untxia eta erbia ikusten dituzunean batera, jendiak badaukala oitxuria bilen artean konfusioa izateko edo untxia edo erbia familia berdinekoa dielako, baina, tamainean eta kolorian behintzat ikusi deike. Baina nahi dut, larrua da iztoka ze ikusirik, nahi dut, karo, koloria ikusiko zuen, larrutu gabe ikusten dituzunean, ez da, hau iluna da, baina ez daukaz ikusirik eta luzen gauak. Tamaino batez ere, erbia handiagoa, desente handiagoa da. Handiagoa da, eta... Eta asko azkarra. Bai, 70 kilometro orduko itxeritxu korrika. Ia, alize beste bizikletan, aldapa bera urkiola jizteta. Eta untxia arruntak 40. Eta genea, arbiak, gutxi. Erbiak ataratzen danean aman zabaletik, dauka gaitxasunaia jaixotzen danetik begixak zabaltzeko, eta hori, igiakin eta dana jaixotzen dela, ume batzuk bezala, igie pila batekin jaixotzen dira, eta, untxiak denbora apurtxo bat bide dauek garatzeko. Piper beltza, aletan, eta hemen daukat eskaia eta ereinotza. Holako buket bat indugu, hau barrura, hau ere barrura, eta esan dagoa, oin, ardoarekin, ardo beltz, nafarrarekin bustiko dugu, eta, hola, estalita, gutxienez 12 ordu, komeni 24 ordu. Oin badaude batzuk hasi direnak, eta nik ezai kontatu nuen, Patrik kontatu nizun, basurdea eta olakoak ardotan da jarri beharrean, honekin indarra eta jaisten diogu, uretan beratzen jartzen dituzte, urarekin, eta egia da, haragia gero urrengo egunean zuritzen da, zuritu egiten da, zuri-zuria geratzen da, eta hortan, ni era tradizional ni beti egin dute iza horrela, egun batetik bestera hartu, jarri, gaua usten baduzuen nahikoa, baina batzu esate dute 24 ordu komeni dela, hor, liburuan 24 ordu jartzen du, nik 12 ordukoin nahikoa izango zen. Hau, utziko dugu hemen, eta hemengo ardoa eta barazkiak ere erabiliko ditu. Oin zingo dugu bitartean, guarnizioa prestatuko, eta honen lagungarri moduan eramango du, ogi frijitu eramaten zuen beti, eramaten du, hemen dauka ogia, laukitxoetan moztuko dula eta ero frijituetan, eta ingo duna, 3 giharra, xerrata moztu, hemen erregozten, olio tanta batekin, eta barrengorriak, eta tipula txiki hauek, frantzesak ditzen dira, txikitxoak, hemen erregozten jungoa, eta ero saltzara botako ditu. Oin jarriko martxan. Nik erbiekin azkenengo, kuriosidadea edo detaila kontatzeko, bakitzu zeitzen da bien ugaltzeko, edo, mutila erresa autopatzeko. Azten die emiak korrikaiten, eta orduan, arrak jarraitzen botza, abiadura berdinean,
hori izango dau, arra dala, aproposa, ze eurak nahi dauen azkenean, bizkortasuna asko apreziatzen da, arraza horretan, eta hori, holan aukeratzen dabe. Bai, ez horrezaten da pixkat. Senarra, nobixua, ugaltzeko... Hori da. Ez, baina, beraien iez egiteko herramienta zein da? Abiadura, ez? Orduan nahi dute, beraien seme alaba gero, izatea gero, azkarrak eta gizakietan hori izaten zen lehen, ez? Beti bilatzen zen, indartsua eta etxera hartu eta bisonteak ukabilkadaka botatzen zituzten, nahi zituzten. Eta emeetan bezaten da, titia hundiak gero, esaten zuen, horrek ondo elikatuko ditu nire seme alabak, horrek ere, badaukala hortik jatorri fiskat, esaten da, teoria hortik doa, badauka bere zentzua. Milaka urte pasadia da ja gaur egun. Gaur egun, hartu eta bibero jantzu gatzen zaio, eta ala, titixi txikisak auki, handisak auki, gizona egon fuerte edo egon, argal, eda, mialba... Garrantzitsua da, izatea bikotiak kosinan ona. Ni pentsatzen, pertsona ona, bihotza ondekua. Bueno, hori ere, baina sukaldean ona, gozua, ondo prestatzea, eta mimoakin prestatzen baizu, horrek pertsona ona die. Entengo gonean, holako Instagrameko bidixo bat ikusi nauen, eta zaren gizon bat kosinatzen, eta esaten zaren, nire ametsa zan, emakume batekin eskontzia, da berak ondo kosinatzea, oza, kosinera on batekin eskontzia, ez dakiz zer, baina nire emazteak amets berdina zeukan, eta nik hobeto kosinatzen dut. Eta orduan, bera itokatzen dakola kosinan ibiltzea, ez? Baina bai, egia da, gaur egun, lehen izango zen, hori ez, eizan ona ibiltzea edo erbien kasuan, askare ibiltzea. Gaur egun, nik behintzat, 34 urte dauzkadala, galdetzozu, nire kuadriako solteriei, eta seguro zu mutil baten. Hili aukitzea horredi topak, Hasieratik hasiko jatorra izatea, ez? Bai, baina hori ja suposatzen da. Hori ja suposatzen da, bai. Baina horredi basikuak, baina topak holan asko presiatzen dienak. Furgoneta izatea? Ez. Nik horretin hilia, lana eta kosinatzen ibiltzea. Hori da ordena? Hori da. Bueno, ordena ez. Horre die 3 topak. Ala mutilak, segi Turkiara! Euskal Herrian bebai badauz klinika honak, eta bestela... Hori da. Gero eta jente gutxio guten da, hori da. Bueno, txantxetan gabiz, Txantxetan gabiz. Ontxe, ikus ditxuzu hemen, kipula pila bat, zigorrek erabiliko ditxunak zibeta eiteko, gaurko errezeta, eta, bi teoria dauz, nun dauen errezetan jatorrixa. Gastronomo frantzes batik galdetzen badatzazu, Antoine de Caremek, berak esango dau, berak asmatu zauela, 19. mendian izen hori, lehen beste errezeta batei egokitzen jakola, baina, errezeta honei jarri sotzala bebai. Baina, galdatzen batzazu, gastronomo espainiar batei, Nestor Lujanei, esango dau, zibet hitza, erderazko zeboiatik datorrela, kipulatik, eta hortik datorrela, ze kipula pila bat erabiltzen zen. Nik hau, guarnizio moduan jarriko dio, baina bestela ez du zetan eraman behar rau, Ez. Kipula hemen bota dio dana, hemen bat, ero 2 bota ditugula, baina nik beti, guri erakutsi ziguten eskolan, zibeta jatorri frantzesa zaukala, eta faisandea bezala, eta faisande teknika, aipatu izan duguna, faisandea da, faisana zintzilikatu, eta bere pixoa ustaltzen erortzen zanean, jateko moduan zegoen. Eta hau zan betiko sukaldaritza frantzeseko lehengo zaharreko errezeta klasiko handi bat. Nik bestea agier zentzua badaukala, hori kipularen kontu horrek, ez dakit, baina nik enaukan hori entzun da. Nik ez dakit. Holan 2 teoria dauz, baina 2 teoriek esaten daue, hori koinzidetzen daue, errezeta hau denbora espresatu biozula. Azkenean biozu, ontzeko denbora, gixatzeko denbora, eta gainera... Eta jateko ere, komeni da, pare bat egun berandu jaten baduzu, oraindik eta hobe. Azkenean gixatuetan eta igertzen da, ez? Egun batetik bestera, pixua hartzen da saltzak, gorputza, saporian beha putxoat goxotasuna hartzen da, beraz, hemendik beti, koiarakin izeten dana, gomendatzen dugu, egun batetik bestera jatea. Bueno, kipula, 3 bierra gorritu zaigu, kipula barrura, sua jaitziko dut, eta arren gorriak ere, hemen txe, txak, neurria. Hemen, erregosten utziko ditugu, eta jongo naiz, ogia laukitxoetan,
Hone marinatzen egon bardo eta labor, denbora iten nahi nahi, zau gero ukiteko erdi egin da. Oso, no? Hau, serra, bitu, labana serra duen aztu zait, Patri. Atatzen nahi gazo? Hemen dau. Eskerrez. Hau, Hoi laukitxotan da txokolatiakin eta gero smoothie batekin merixen datzako. Nik gordinko izut, botella, badakizu oskaioan botella bat osua daukagu dala, Ba, ez da guraso lozen. Lehengunean, Jorgen gurasoak, gure eskolako lagun bat, gurasoak Burgosekoa dira. Bai. Eta etxean, urtero, beraien etxean, aulkiak egiten dituzte, beraiek Burgosko erara, eta ohitura daukate, harakina eskatzen diote odola, eta beraiek egiten dituzte. Beraien errezeta, eta horreinik, bitu, dastatzeko nago, beti esaten, bai, ekarriko izkizut, eta ekarriko izkizut, ez dizkidala ekatzen. Bueno, batzutan, pasatzen da. Lehen, hitz bat erabideozu olako lore bilduma edo espezia bilduma definitzeko, buketa. Bukeko arni. Bukeko arni. Ez, azkenean, lore sorta edo nahi dago esan. Eta nik beste bat ekarrikotzut. Errezeta honekin zer ikusia daukana. Ez dakit nire pronunziazinua hona dan edo, baina paniek fleuri. Jatetxe famatu da. Paniek fleuriren tradukzioa euskeraz lore saskia izango zen. Ze, izen fina, eta jatetxea be, izen berdina zaukanak, fina zen. Gastronomia, garaikidea itzen zauen, frantzesa holan tradizionala, gero egon ziren oso murgilduta be bai, euskal gastronomia berritzaile honetan, eta beti izan da Euskal Herrian erreferentzia. Bertako jabe, familiko negozio bat bazan, baina tatuz fonbellida izan zen, eta gainera errezeta hau zaukien kartan. Hemen txaukat, Juan José Lapitzen La Cocina Moderna de Euskadi liburua. Baina bitxia dauka, ikusi bi aldetan, baten. Erderaz eta euskeraz. Bai, da ni lehen liburua daukadan etxean, euskeraz eta erderaz da ona, eta egia da guk gaur egun idazten ditugun modutik errezetak, lehen nola idazten zituzten aldea dao. Baina, ondo dago, gauza politak eta dana daude, errezeta daude. Bai. Arzakenak, lau bosukaldarienak eta denak euskeraz. Baina, bakitzu ze gustaten gaten? Zauka, alde batetik osagaiak ditu, prestaketa, gero ardo lagungarriak. Ze ardorekin hartu. Zerekin joaten dan, hau, erreserbako ardo beltzaken, ondo joaten da. Gero, ekibalioa, bebai, bauka olako nutrizio aldetik zelan dauen, proteinatan, aberats, eta ardo beltza dela medio zientifikoki erakutsi izan denez, toksikoaren aurkakoa. Bueno, ez dakit horrek urtietan ondo jauen. Ez, horrek batzu bezala urtekin ez du hobetzen. Ero aldatu iten da, ez? Baina, betxu, ongarri asko daramala, urdail aulak min ditzake. Eta jaki zerrenda, jate dutzu bebai, beste plater batzukin holan menua iteko kombinatzeko. Hemen udareak gran manierar erara. Holan postre bezala. Jartzen du, lagungarri modan. Eta tipul tartaleta batzuk azteko. Oso ondo dago, Bai. Oso ondo dago. Bueno, Patri, ezerraz itxegin behar dugu. Nik, dakizu moden oskaioan badaukat hau atzotik beratzen jarritakoa, orduan ekarriko dugura, eta bai, nik beti izatu da irinetik, ez zait gustatzen pasatzea, baina gure errezeta honetan irinetik pasatu behar dira, frigitu behar ditugu, eta gero, horko barazkiekin eta jarriko ditugu egiten. Orduan, txoin pixar, segundu bat, eta aldaketa. Jaten nagoen txigordi xaona adargatzu, euskara eso. Hemen gaude, beira, untxia, gatza bota diot, ondo dut hemen. Ezan erbia ba. Untxia, erbia, erbia, bai. Ez que, belarri handiekin dara berdinak ikustitxu. Hemen, gatzetik, gatza piperbeltz pixkat, irinetik pasa, eta frigitzen. Eta hemen dauka gordeta, buketa ondutako barazkia, beraekin ondienakor, eta hemen ardoa. Ardoa gorde duguna, eta oinengo duguna, gorritu, pixkat, eta gero, gixau baten egiten dugu moduan, aterako itxugu pusketa hauek, ondo gorrituta dudenean, eta joango gara, barazkia pixkat erregozten, eta gero ardo honekin, eta ur pixka batekin bustitzen. Ura, salda, eskura daukazuena. Oso ondo.
Tatus fonbellida buruz egin jau berba behin baino gehixautan, eta bere jatetxea berez, 1916an bezabaldu zaren bere aitonak, Timoteo Fonbellidak, eta zabaldu zen errenterin, Oiartzun ibaian onduan, eta bigarren mundu gerran, zan oso ospetsuaz, politikaria joaten ziren, enpresa buru garrantzitsuak, eta zeukan olako, giro kosmopolita lekuak. Gero, 80garren hamarkadan errenteriko girua apurtxo bat gatazkatsua bilakatu zen, eta bai, datuzek berak esan zauen, erabaki zauela jatetxea iztia edo leku saldatzea hobeto esan da, gero Donostira joen ziren, eta 2002garren urtera arte egon ziren, ze errenterin zauzela, horako lehiotik, horako poliziak botatako horako pelota gomazkoa jauzi zala, eta hori izan zela, erabaki hartu zaren eguna. Bai, da esan zen behitxu. Jazta, hori 84an pasazan, eta, ia 20 urte inzitzun gero ja, Donosten. Baina jatetxea da izena berdina. Eta tatuz izan zen, emakume bakarra, Euskal Sukaldaritza berriko mugimendua, Euskal Herrixan egon zanean, emakume bakarra izan zen. Aldakekin eta argazkitan ateatzen zena? Hori da. Eta ero zine munduarekin harreman handia izan zuela, ikatu benduen hemen, nola dokumentaletan, eta berak, produktora edo sortu zuten, eta gustatzen zitzaio, la kamaran atzekaldean, Aitorreri eta Albertori, eta hauei bezala hori zan pasioa. Oso no. Bueno, hau egorritzen, hemen dauzkat beste esan dako hau, etxetik ikarri dut, 24 ordu ondakoa, horre jarraitzen du hor kipulak su motelean egiten, ur pixka bota diot, eta oin, hauek horritu, eta esan dako, atera ingo ditugu, eta behin, atera ditugunean, barazki hauek, hemen pixka bat erregoziko ditugu, buketarekin bat, eta gero, untxia barrura, ardoarekin busti, urarekin busti, eta ordu bete, nik ordu eta laurdenero utziko nuke luze, honek denbora behar du. Oso no. Tatuz fonbelliak bazeukan bi pasio, zigorrek esan dagoen bezala, zinea eta gastronomia. Eta beste hainbeste sukaldarik Euskal Herrian izan dago bi pasio, sukaldaritzaz aparte, literatura edo komunikatzeko grina. Eta horregatzi ditugu Euskal Herrian sortia daukagu, zer dauzkagu liburu pila bat Euskal Gastronomian inguruan. Daukau, alde batetik Baionan, 1864an, sortutako lehenengo euskerazko liburu anonimoa, Euskaldun kozinera, hori argatu datu zen lelena, baukau bat, ez dala argitaratu inoiz Euskara Batuan, eta nik gogoa daukatela irakurtzeko zuk bilduma hunditza daukazunez, ia daukazun osasuna, merketza eta janaritzat. Julene Azpeitiak idatzikoa. Baina ez dut uste. Berak idatzi zauen, eta gero, hemendik pila bat berba jogu, El Amparo, sus platos clásicos, liburuai buruz. Hau izan zala, El Amparo jatetxeko, 3 azkarai aizpek, eiako liburua. Bere jatetxeko errezetekin eta. Nik hau badaukat. Gero, mintxe nola ez, gure Markesan liburua. Enziklopedia. Ala bine eta hau gainera, haunditza da da gazixekin, eta gero badauka bat, gozo gintza, eta holan marmeladak eta dauzkenak, berez, bi enziklopedia pixutxu. Oinala gutxi Nikolasa Praderan bure liburua iburuz bebai, berba ingauen, ze bere errezeta bat ekarri gauen, beraz, ez dute, etxean neukan, ez da ginen Nikolasana? La cocina Nikolasa nik baukat. Baina nirea? Zu cocina ez paso. Hori da, ez da tero, bendik etxean neukan, behiratzen egon nintzen lengunean da. Zure etxean dago, bale. Ondo, jakitaz kontrol bat eraman behar dut, Hori eta Castillo nautzik dut. Bale. Dixa dauzan, nahi. Ekarriko zu nahi bazu. Lose. Holan, betiko errezetak eta idazteko, horreitara. Onda etortzen da. Behitzen dut. Eta gero nik, enauena ezagutzen, badu bat, Akademia Kasi, Bilbon bazauen olako gastronomia eskola bat, Casimira Ramos Euskal Sukaldariak zabaldu zauena, eta liburua doa argitaratu zauen. Eta antza oso sukaldaritza eskola potentia zan, eta 8 edizio izatera aldu zan liburuak. Beraz, bai. Oso ondo. Bueno, erbia eta bere zuku guztiak barrura,
Hau. Ontxe espezian usaina bat, hori, Eskaiak eta egia da. Belarrena eta. Ze usaia botatzen duten. Eta oin, hau, ardoarekin bustiko dugu. Bai. Eta ardo beltzari, ardo gorria beharrean botako diguna da, odol gorria eta bestela bere gibela. Eta bira, testuraia. Eski koloriak egin nago? Hau, esate izute dela olako smoothie bat marrubiana. Bai. Eta... Gurdiana edo? Gaina, hori, emango zeinok olako trauska bat erra. Eta Zendiak sinistuko zaben, Zer marrubia, zer di, huelbakoa gero zer. Bueno, hau, utziko dugu murrizten erdira murrizten danean, esan dakoa, salda ero urarekin estali, tapa jarri, eta honek behar du hemen egotea boixe. Ordu beteera behiratuko dugu, ordu terdi ikusiko dugu. Eta gero, atarako ditu berriro gure hemengo erbi atalak, birrinduko du saltza, sartuko du hemen daukagun guarnizio guztia, eta txokolatea. Ondo nasi, gatz puntuan jarri, eta ero zerbitzatu, hoi kurruskariekin. Bitxia, baina tatusek hor jartzen zuen, ogiakin zerbitzatzeko, eta go, eskara inor, ez jarraitzeko bere bazen. Bueno, ja, bueltan gara. Ez dakini, ordu terdi egon da hau. Hor plo-plo, eta plo-plo, pla-pla. Eta batzutan esaten duguna. Interneten jartzen duena kasu gutxi, eta liburuetan jartzen duena ibebe, ez etxean frogatu. Ze horrek oraindik, nik uste du, Patri, zure errezeta ingo dugu laurrena. Eta gero, utziko dugu hor plo-plo, pla-pla. Eta ea pixkate samurtzen zen. Ero, erbi hau zen, bere hausoko indartzuena eta katxasen zegoena. Askarrena. Askarrena baita ere. Orduan giharrak garatuko zituen asko, da... Baitxo. Erbi honi bakuse gustatzen zitzaion pila bajatea. Zer? Txokolatea. Orduan, txokolate beltza, medio zue, uneko 85 gutxieneko olako txokolate bat. Tak, hemen, eizari, kalterik ez, da olako behi masai batzuei ere botatzen bai diozue, fenomeno. Hau hemen, jarriko dugu, gure kipula eta barrengorriak eta irugierra ere. Barrura? Barrura. Ze ona. Eta ero, Patriren txanda. Nik hau jasoko izut, jarriko dutan bestaldean. Zua behar duzuzuk ez, Patri? Nik zua behar dut. Vale. Lapikotxo bat, ura. Bai. Da gutxi asko, Orduan, beira, hau... Simple-simplea da. Badaukagu. Eta honeko inbarroko duena da hori, esan dagoa. Berez, 10 minutukin ero, ordu erdikin kalterik, ez, Gure kasuan, gehi utziko digu, Baina bestela, ondo, egosita gongo basan, hemen zaporiak denak batzia, bakarrik besterik ez du behar. Eta, gure zibeta preste gongo zan, baina esan dakoa. Hau, bigarren plater moduan, hobeto doa. Salpikoi bat. Bai, ez, salpikoi bat bada, holan, lehengo lan, fresko. Bai. Azteko... Platertxo bat, ez? Platerona. Bai, nik hau jarriko temen. Eurrean... Oso ondo. Eta Patri berorren txanda. Nik azalduko zuet, lehengo zelain, itxaski salpikoia. Itxasapoa mokadutxoko tamainan zatitu eta 10 minutuz egosiko ditugu. Gero tarrainxak 2-3 minutuz egosi eta zatitu. Osten utziko bapurtxo bat eta bitartean tipula ondo txikitu, pikillo piperrekin eta arrautzekin gauza berain. Arraina barazgisekin, maionesakin, perrexiakin, oliba olixuakin, gatzakin eta ospinakin onduko bapurtxo bat eta zerbitzatu. Beraz lehengo, otarrainxak iniko ditut hemen. Ura dauka irakiten. Gatza. Oso, Gatza eskuzabal. Itxasoko ura baldin baukazu, hobeto. Bai, gaur ez naz getxora urbildu eta gaur ez naz ordantzara jetxi. Bueno. Eta hemen honek ingo ditugu, ez 2 minutu, beraz, hemen kontako ditut. Egia esan, azkarre, tamainaren arabera, guk egoatzen izueran, igotzen diren momentutik orantzazten direnean irakiten berriro, kanpora, ateratzea badau. Eta gero, arrainakin ingotena, 10 minutu. Oso ondo. Salpikoia nik egia esan, lehen Juantxo jatetxea aipatu dugun hortan, ero atzo aipatu dugun, kontua da, ordutik, ez dudala salpikori prestatu, garai hartan egia esan, sarrerako moduan egiten zen,
Eta, otarrainakin eroiten gine, otarraina, ero abakantoakin, zan esan, bueno, ba. Hori dotoria. Goi mailako jatetxia zan hortan, baina beti zan berdina. Zapoa, azkenien bai bilatzen zan arrai bat, zeinek testura oso trinkoa eta zeukana eta gainera zaporean gehiegi eziola burruka ingo osagai nagusiari, hau da, abakantoa ero otarraina, eta gero, barazkiak. Eta hor badao, akatz batzuk jendeak egiten dituena, ez da inunik salpikoia eta gordinik jartzia itxaskiak. Hau ez da zebitxe bat, salpikoia egin bar bauzu, ero deitu jozu beste modu baten. Salpikoia eta araila gordinik ikusi izan duzu? Zebitxe moduan, hola natera, eta berzio salpikoi berritua. Ja. Eta hartu, a ber, normal, salpikoian beti kozinatuta joan behar du, itxaskiak eta arraiak kozinatuta. Gordinik zeintzuk juten dira? Bere aldamenean ematituen, barazkiak, piper gorriak, kipula, piper berdea, horrek bai. Gainera, kasunetan, piper gorrixak be, kozinatu daukiko itxuz, erreta doia, zonai pikillo piperrak, erreta etorten dinan, kontserbakoak. Hori da. Bez, hori bez. Eta gainera, bueno, guk maionesa, ospino olio batekin atatzen, ospino olio batetan, eta hau zan, zegoen tipiko lan errezeta batan zala, Juantxuko sarrerakoak, ez da izu. Eta hori denek eukitze zutela, holago mix bat, eta hor salpikoia ataratzen gendun, eta, bueno, prestatzen gendun mitjardia pixka monkado batzuk eta ematen genizkion. Horre, bueno, 15 urte geneuzkan, eta gorzetuta iristen ginen, eta gure etxean abakantoa ero otarraina esan izaten ohikoa, orduan, horrelako gutiziak normalean, gustatzen zitzaizkigun bastatzea, baina gutxi, Joan? Hola, nik kipula eta piper gorria eta horre jaten izkion, Bai, zera. Zapoa eta horiek ikutu ere nituen eitzen. Bueno, gure otarrainxak, momentuz, minutu baten. Oso, bai, ezerrez, ez dute berrez zer. Gero, beste akaz bat jenteak egiten duena, bueno, kalitatezko produktua erabili behar dela, hori ez da esan beharrik. Bai, ala bai. Kasotan, bueno, hartu, arrandegira joan, da kalitatezko produktuak, ero, izostuak ere erabili aldituzu, Agizue, izostutako itxaski oso ona daudela, eta horiek ere erabiltzea bada. Gero, zagit, hartu eta nastea edo zer botatzea salpiko. Bueno, marmeitako bati ere nahi du jona botal, barru batzu botal, baina ezin dugu deitu marmeitakoa. Nik ikusi dut, ananakin. Ikustezu. Nik benetan, serio, egun ematen jatetxe bat irekitzen badut, salpikoia jarri behar dut ananakin, eta 120 euro balio behar ditu razioa. Pizzakin bezala. Hori da, eanok eskatzen duen. Eta egongo da norbait, esango duela, hemengoa, 120 botatzen diote, bera juten da hartuta snorkel egiten, berak harrapatzen ditu itxaskiak eta zapua berak harrapatzen du baita, etxean hasitako zapua da, bere ikuiluan badaukalako igerileku handi bat, itxasoko urarekin, berda, 120 euro. Ez. Arrandik genero zitut eta izostuak gero zitut. Eta 120 euro ordainuko dituzue, anana botatzea. Hemen akats bat egin eta da, asixak eskentzia piperrei. Berez, hemendik aurrera itxeitu danak, hori zabaldu, asixak ondo kendu, azkenian gero desatxe gina eingo dalako aguan. Bez, honek kendu. Eta honek erabliko itxugu, baina esan dakoa, piper gorrixa be bai, alda dozue, gordinik be. Oso, no? Pitxo, nik arrautza, ez dio bota inoiz, baina arrautza bai bota alzaio, salpikoi bati. Hor, aukeren artean badago arrautza, baina patata ez dago. Patata ez, hori toki batzuetan, bai. Baina txaladia errusiarra, ez? Ja, baina salpikoia egiten du oso horrekin bauze gertatzen da. Merkiagoa. Merkiagoa. Eta beti egiten dago. Eta hartu, bete egiten duzu, eta patata egosiakin, da. Gure etxean hori papatek esan du, entzalaia errusiarra. Eta entzalaia errusiar bati egaluzea konserban botatzea oso ondo, baina otarrainska batzuk egosita botatzea, hartzen duzuen bakoitzan otarrainska, nabaritzen da pila bat. Eta hori bai izango zelaia 2.0 goi mailakoa. Entzalaia errusiarra. Ez dakit horrela izan da errusiarra ditu alzaio, baina bertxioak. Patata entzalada maionezarekin. Eta hor, beti esaten da moduan, bezeroak ia beti dauka arrazoia. Ia beti. Zuk ondo esan duzu, beti ez. Ez da ia beti ere. Bezero batzuk bada hausen. Hori zenbat aldiz entzuten da, bezeroa beti dauka arrazoia. Ez, bezero dauka bere arrazoia,
eta egia da, arrazoia berarekin hitz egin, eta modua daude, ze batzuk uste dute, zerbitzari hitz egiten diete, ematen duela, beraien morroia direla, eta ez, barkatu, pertsonari horko langile bada, eta, bueno, ez dakit, zerbait egaitik ospindu eta basaude, ez dizu zertan aguantatu behar, azaltzen badizu, bitu iruditzen zait, batara diazu hau, eta ez dagoela ondo, ero zertaz keja iten diela. Bueno, arrazoia badauka, arrazoia eman, hori bere sukaldari, jatetxeko izanin bazai, normalean badakite, eta ez daukanean, azaldu iten ez parkatu hau horrela da, horrela prestatu izan dugu beti, eta zuri ez bazaizu gustatzen, bazentintze du, baina errezeta hau horrela da, ja, baina gure etxean beste jatetxe batean dastatu nuen, ja, baina, txarra ez dago, zezaten gauza da, txarra egotea, eta beste gauza da, ez egotea zure gustura. Horrek ez du esan nahi txarra dagoenik, orduan, probatu iten da. Nik uste dutena, bezerotan eta, bada, jatetxea imagina dagoela, goraino, eta 5 minututan, ez dotzu ezerbitzatu, eta segitxuan, parkatu. 4 aldiz, 6 aldiz pasatu zen nire hori, ez diazuka zuei. Berak karga handixa haukaz, zuk ez dakitzu, baina, karo, ez zara, bezero bakarra, da... Zerbitzare batek azkenean lan asko dauka. Eta gaina zerbitzari horrek, badaku zer dan, haitu, lehengo, entzun behar du, jatetxean, jangelan, haitu behar ditu haiek, eta ero sukaldera jun, eta sukaldari haitu behar gaitu, ze, etorri da baita berandu, plater batzuk ateratzeko dauzko, eta orduan, bueno, dago, hor, bi... Tartien, bera, holan, pelota bat, teninzekoa, eta plak. Eta gainera, zerbitzaria beti da, sukaldian, sukaldiak islatzen dagoena, erruak bere jauziko jakonik. Akoratzen az behin, joan girela jatetxe batera, eta eskatu nitxun, tripak isak. Eta zauzen erreta. Osa, igual, sukaldian erreta holan berotzerakoan, eta... Errezaporearekin, erretakoa kendu, baina erretako zaporea bat zaukan. Eta... Karo, lagun bat, nerri bana engaun, eta lagun bat azarre zerbitzariak indanik, baina zerbitzariak ez dauka errurik, zerbitzariak sukaldetik hartu dau, eta hori eman dotzia. Eta sukaldekoak, gaina, hau beti esaten duguna, zerbait txarra badao, ez da, oso gazi dagoelako, gutxi egina, ez da izan, esan mesedez, eta esan ondo, ez du parkatu, hau, arroz hau paella batara duzuena, gazi egia dago, eta egia da, eramango dute barrura, sukaldea probatuko dute, danak, eta esango dute. Bai, arrazoia dauka. Eta emango dizute beste bat, beste aukera bat emango dizute beste zerbait hartzeko. Bere, jatetxean nahiago dute holan izatea, ez zujutea, eta joan gara jatetxe hortara, eta arroza gutxi inda ematen dute. Erodana ematen dute oso, erodana ematen dute oso gazi. Bai, eta batez be, berak ez daukarako errua da, deitzia bezala horako, ez dakit, telefono konpainia batera, eta telefono hartze dutzunek. Horrek ez dago SMS erabakitzen, ez dauko inungo errurik, eta jende asko hitz egite dutze, kriston txartu da, eske, egin jostazue hau, eta gero fakturia, egin jostazue danik. Zuk uste duzu telefonua hartze dutzun, neskiak edo gizonak, egin jotzula berak zehozer. Hala ere, hemendik esatea, ditzen dutenak telefono eskaintzak eta egiten, esaten badiegu, eskerrik asko, ez egin interesatzen. Ez, baina eske oso eskaintza hona. Bai, benetan, baina eskertzen dizut ez egin interesatzen. Baina ez didazu entzunero. Nik uste dut, hori bakitzu segatzi da. Hombre, nik uste dut, gero eta gehiago saltzen badituzte, ez? Ez da saltzia bat. Ero egon inbartia denbora bat. Karo, gero eurak egunian ziar, ez? Jefiak esatuatze. Bueno, da, zuk gaur zenbat dein jozu. Bueno, hori imaginatzot informatiko batek edo ingo dauela holan datuak atara, eta gaur zenbat dein ditxuzu. Bale, eta dei bakoitzak zenbat aguanta dutzu. Eta, karo, hor media bat dau, eta zuk media oso txikixa aukitzen mozu, bota itxotu. Orduan, nahiz dagoen, nahiz eta zure bizitza kontau, hori. Baina ez da beraien errua, zelan. Ja, bakit. Orduan, karo, lusatzeko niaziko nintzen, kaixo, eta esan beharren zer eskaintzera zoan zen, kaixo, zemu, zaude, zer guraldi polita egiten duen gaur, da horrekin, bueno, polita zuretako izango da, baina niri eguzki hau ez da gustatzen. Nola zaizuela gustatzen eguzki hau? Eguzki hau, zoragarria da, ze honek, eta horrekin ja, bueno, ze bestetan nik entzutena, kaixo, ze konpainiakin zaude, ja, nire hartzen daute holan pixkat, eskertzen dizu, eta, bueno, baten hartu, eta, ez dakit zer, konpainia honetik deitzen dizu, eta telebista bat daukau zuri opari egiteko. Oso ondo, apuntatu, Trainabarren iribidea, 3, 2. eskuma. Zigor, ez emon zure datuak telebistan. Ez, baina faltzua puta ditu.
Ez, baina haitu lehengo inbarraz... parkatu, zu azizarra niri esaten, telebista bat oparituko didazula. Da nik, nire elbidea mandizut, bidali da zue horra. Ez diazu esan, egiten bazara bazkide gure konpainekoa, hilero, 150 euro gastatzen badituzu, eta ez da izan, telebista bat oparituko dizu, ez, azizara, telebista bat oparitu behar dizu. Eta ni horrekin geratu nahi. Horrekin irabazi zaitu. Karo, baina, etzan gehiagia. Beti dao, letra txikia irakurri beharra ba espada patri. Beti dao. Beti dao. Hemen txegu arrautza egosizia dauzkagu, eta bi jarrikotzau, honei minutu bat geratzen jako. Vale? Bello. Zero, zebentxe pipien jau. Bez, pasako ez da zu hori ikusten da zu nirastantzetik. Bai? Hori irabazingo dizut. Hori da. Eta menezu txorrota holan urotzakin. Otza ostingo dizut, ez? Osteko. Egosketa moltel gelditu ingo. Hori da, egosketa gelditu. Ze, gauza badak, salpikoiak izan bidauena da, hotza, lehen zigorrek esan da, gordina ez, kozinatuta egon bida, baina, hotza jan bida, ez? Behintzat, epela, berua ez. Eta niri entzala bezala, bai. Ez dakit, gustatzen gat. Beraz. Batzutan, normalen katilloan ospinoli batekin, zerbitzatzen genuen, ero, bezeroak hartu, aldame aukera zegoen, ero letxugolan Julianera moztuta, eta hori, baina normalean izaten zen, koiarakadaka jateko ospinoliarekin da guzti, horren jaten zen, katillo batean. Eta guk ospinolioa, kasunetan, tipuleta edo tipula erdikin, piper gorria, jarrikotzau, arrautza egosia, maonesa eta perrexila. Osondo. Pero ospina. Hau, bitu, hemen doa, plo. Bitu. Heitxingo, pixkat. Bai, badazpada. Hau, tope dao. Ze gorputza hartu duen, ze kolorea. Eta usaia... Aparta. Potentea. Eiza da. Eta eiza bana gauza bat, tripakiak eta horrelako gauza moduan, ero gustatzen zaizu, ero ez zaizu gustatzen. Azkenian kontutan izan, ez da izango haragi xamurrak ez dira, hauek, esan dakoa, zenbat tirotatik ies egin behar izan duen erbi honek, eta zenbat korrika eta lehen gota hemen bikotia bilatzeko korrin behar. Gero ies egiteko ere korrin behar, dizi guztia korrika. Eta holan zeiten dira, giharrak eta indartu, eta gure hortzai lana ematen diete, baina, bueno, harakin batzuekin justo honek hitz egiten, odola eman diatenekin atzo, eta berei esaten ziaten. Berei, gaur egun, lehen hamburguesak, hemen aipatu izan da, hamburguesa beti izan da, haragi kalidade gutxiagoko haragiak eta hain xamurrak ezienak, horrek hartu, txikitu iten zen, birrindu iten zen, da hamburguesak saltzeko, haragi horri irten bide bat emateko, hamburguesak eraltzen ziren. Gaur egun, txuletan hamburguesa dago, guaigu idiaren hamburguesa dago, ez da izan, mairazu, haragi horren, baina bera izan bate bitu, niri hamburguesa batek egiten denbora gehiago tardatzen du, xerra bat hartu, xerra plantxan pli-plas egen ez da, hamburguesa oso askarra da, xerra bat plantxan egitea, bitu hamburguesa batek sartaian egiten tardatzen duena, nik haragi xerra bat, irinetik, arrautzatik, oibirrindotik pasatzen dizut, eta frijitu ite dizut, eta holako milanesa bat egiten dizut. Denbora berdinea. Aukeran. Orduan hamburguesa, ni enoa esaten hamburguesa ez ditu ni jaten etxean, baina... Baina noizbinka, ez? Honek txuletarekin indako ni txuleta bai dazu. Hamburguesan txuletarekin indako hamburguesa, ez. Ospin balsamikoa bakarrik? Beste hon bardo ardoarena, ez? Amen da, bai. Bale. Honen txorrota bat. Honan botako zau. Eta listo, ateratzen baztazu platertxo bat. Olixua. Gatza. Eta ospina. Eta hau, listo, holan koiarak adaka, ez? Ustai batak hartu dute. Hau. Bai. Letxuga espin jarrita. Karo. Horrek politia iten dao. Norbait ekoskain bardion, platera nahi gabe. Esto pentsatzen, horrek egoten die oso modan jarri zinoan bat tomate handi batena, ez dela limoiakin. Bai? Ani bai ez dira desautor. Bai, da marka holan portugesa. Bai? Eta holan oso tipikoa da. Bale, ba. Hola, pixka kargauta, zaten dena. Bai. Bada, izaten da. Beraz, hemen txaukau, gure itxaski salpikoia. Hau, berorrena. Ni beti hemen Juantxunea moduan, harrapatzen duen makarri barazkiak eta holan,
dute harrapatu nahi, ez xapoa, ez... Hanik bai. Proteina salian ez da. Ona. Klasiko handiak beti ona dut, Patri. Salen egon bida txarra, Goixo goxua. Entzala daudan aukera politia eta ikusi duzue, askar-askarra, eiteko. Eta ontxe, bigarren goz, erbia, inakongo da. Bueno, bestela hortzak zorroztu eta eman ingo dio. Bueno, hemen, aurreko hanka... Jopa, arrantza iken. Aurreko hanka nik hemen... Torriai. Betxo esa hankazarra usan honek. Bai, baurka, Bai, bueno. Kuste duzue, saltza bintzat, krema utza dela. Bai. Lehen esan dugu, lehen odolak ematen zaben olako mugurdi esmuzi bat. Honek bat hau txokolate... Holan berua. Oso itxura goxua, benetan, diztiratxua, krematxua. Barrengorriak eta nahi nituen aurkitu, baina hor non baita ongo die. Usaina be ona dauka. Bueno, honi ez diote zer gehiago botako. Holan utziko dut. Ogi frigitua, ez? Ogi frigitua, bai, bene duzen. Bilatzen hemen ari nahi zen zerbait, eta, bueno, irugi errak eta horre ongo die. Orduan, ogi hauek gero hemen, saltza jungo dia pixkanaka zurgatzen. Eta, gero ongo dira, benetan, gozo, bakarri jateko. Lagunok, hemen daukazue gure erbi zibeta. Erbitali. Ia, zer modu. Hau, ez pentsa ingo duna untzia bezala hartuta. Eta, desegingo danik, ez, horpaleti horre zurra dukazu. Bueno, ben txaskinatxo bate. Horre zurra, baina, Zemate? Nik hartu dut zate, Bai, beste aldean dauka? Zemen dauka, Hau da, gainek aldia, bale. Bueno, Eiza. Bakizu, zuzendari hau, Eiza zalea dala, baina ikusi duenez odola bota diogula. Ez diola inongo gara ziren. Bueno, ikusi daurako, baina bestela... Espasak isen? Egia da zapore fuertia daukala, Eiza data. Eiza da. Baina goxua da. Hau eskuakin, bene, oin, kamarak usten dutenean grabatzea. Nik eskuakin kamara da. Ona, puntu kurruskaria gustatzen gato gizena, Puntatu bat. Hala egi, hartu, bota, beldola. Oso ona, eta hori, nik bixar, errestak gozo bat ekarreko. Bai, nik ere bai. Ikusi nuen gozoa hartu zenula eta zanen, nire gozoa ingo, dala. Hala. Biarre musea jolaztu. Hala ba, bi errestak gozo. Agur.